ea zer dioen Sara Gandara lankideak bere ontzi horretatik aurrera. Bueno, ontzian ez nago dagoeneko Mikel. Xanti Zabaletak kontatu digunez berak albaitari lanak egin dituelako. Uretar altzara oraindik Sara aurrera. Ora, ba, ez, ja, lehorrean gaude, Mikel. Albaitariarena egin duela Santi Zabaletak esan dut, eta ez jakina arotzarena egin du tolete hori konpontzeko. Santurtzin gaur festak estanda egingo du dudabarik. Uretan Sara Gandara dugu, bustita eta agur esateko gogo galantarekin seguruenik. Ez dut ezer entzuten, uretara putzura jauzi naizelako. Ederkiari bozera. Ez, baina askotan esaten diot, badezpada ere pakero egin ez etortzeko. Eta ala ere pakero egin etortzen da, eta gaur guztiak eramango ditu, Sarak. Aurrera lankide. Bueno, ba, uretan segitzen dugula, baina uretan dagoeneko ez dago inor, hemen irteera baliza bakarrik eta semaforoa baita ere. Hemen uretatik, egia esan, ez da inor gelditzen, egia esango dizuet, hemen uretan lanak ez duetenik, semaforoak eta aldeginda daudeia da. Balizak kentzen hasi dira dagoeneko, hemen ez da ja ezer geratzen, eta ez dago inor, mundu guztia junda plazarantz. Mikel Ibon, ez dut ezer entzuten, ez dakit. Zer esaten ari zareten, izan ere istripu txiki bat izan dugu. Sara, aurrera. Hortxe daude traineru batzuk oikaldean eta pekaldean ere, ba, triste samar beste batzuk ikusi ditugu. Bueno, Mikel, ba, zer esango dizut, uretan segitzen dugula eta ontziarekin gora beraren bat edo beste izan dugula, arraun egitea ere tokatu zaigula. Ea Sara Gandararen ausarketa zein den orain, agurraren garaian. Pixka bat, xirimiri pixka bat izan dugu, baina ondoren ateri utzi dio, eta orain, bero, sargoria daukagula, hauze, Euskal Herri baitia. Uretako borroka uretatik bertatik ikustea haundia da, oso esperientzia ona da egia esan, arraunlariak bertatik bertara harrapatzea, eta protagonistekin bertatik bertara hitz egiteko aukera izatea hori haundia da gero. Uretako erreakzioak bertatik bertara ikustea privilegio haundia dela. Ondo dakizuen bezala uretatik jarraitu ditu delako estropada guzti guztiak. Mikel, zoragarria dau. Ederki, bagozatu, teindarrek hartu.